hemen sukaldean gaude, txukineko sukalde alai honetan, ezta? Eguraldi oso onarekin, lanean hasteko prest. Oso ondo. Esan da bezala, txal masailak izango dira, lehen da biziko platera. Osagaiak esango izkizuet. Tipula, patata, azanarioa, porrua, piper berdea, txal masailak, ardo beltza, oporto ardoa, tomate frijitua, gatza eta olibolioa. Azteko prest. Bai, apuntatzen dugu. Hori da, hemen daka ura pixka eta aurreratu dugu, ura martxan, eta bertara gehituko dizkiogu masailak. Hori da, txal masailak. Bai, apuntatzen dugu gatza. Hori da. Eta zuk izan zazu zerratik nahian egosten masailak, naiz eta gero guk saltzain. Bai. Hori da. Hemen egingo dugu espainola saltzan ditzen. Hori da, bai. Espainiar saltza, zango genuke. Hori da. Ez dakit non didatorren izena, baina bueno. Saltza marroi. Marroia, kolore marroiko saltza. Hori da. Eta hemen hori da. Egingo dugu oporto. Oporto. Murriztu egingo dugu, ez da? Hori da. Ez hemen nintzen pentsatzen, esan duzu, egozingo dituzula txal masailak zerratik gero egingo dugulako desmigatu. Hori da. Mamitu. Hori da. Eta azten gara... Paipatu beze pentsatu dut. Noretan sartzu dituzte uretan? Ba horregatik. Hau da, saltza hori. Saltza egiteko, ez da? Nik lagunduko ditut piper berdiekin. Erki ba. Hemen barazkiak ikusten ditut, eta oan zuek Bilbon berritu dezuen merkatua da, zeana, Ribera, ez da? Da Ribera, bai. Hori da, Riberako merkatu ez. Hori da, bai. Eta hori gelditzen da, zazpikale, alde zarrean, ez da? Bai, alde zarrean. San Antonen zubian alboan. Ah, beira. Naiz izan, jakin dut berritu dutela eta oso ondo dagoela. Bai. Hori da zuek zauzte herri joen alderdi batea, eta gero beste alderdian gelditzen da, ez da? Hori da. Eta bertan izaten ze erosketak egiten dola? Gu daukagu gure proveedorak. Hori da. Telefonoz deitu. Telefonoz, bai. Claro. Edo komerzialak etorri. Baitare, hori da. Bestela izango da lana bat. Dana, zaila. Ego pentsatzen zeu jungo zela baitare igual. Batzutan igual nua begiratzeko generoa. Hori, pixet ikusteko, eta hori. Baina daukagu proveedorak. Hori egia, azken aldi honetan, merkatuek horla xe nahi dia indartzen, ez? Berrikuntza bat jasotzen dute, goixen, eta gero baitare tabernak jartzen ditue modu ezberdinetan. Bai. Han bertan kozinatzen due. Eta gero, beste aire bat eman zaio, ez? Hor pixkat azizian bai Bartzelonan, bai Madriden dabela, bizitza ematen era hortan, ez? Erosketak egin, da baitare, arratzaldean baitare poteatzea juteko aukera. Eta baskaltzeko, eta bai. Hori da. Eta Riberak ere pixkat horti dijoa baitaren, horla isen prestatu dute, Riberako merkatua. Hori da. Bueno, beste aukera bat. Ondo. Hori da, hola isen. Zu izatez Gallartakoa za, baina bizizea... Bai, Gallartan. Gallartan. Bai. Hori da. Bale. Hori barrura ez da. Bai, dana barrura. Hementxen zuestitu. Jarki. Eta daukagu dana martxan. Olioa badaka, ez da? Bai. Igual pizka gehiago. Pizka gehiago jarri duzu, bai. Hori da, lasai egiteko. Hemen esan da bezala, saltza espainola egiten egian, barazkiekin ondo zuestitu, kolore pixka eman. Hemen, hau, erodintzagu, ez da? Bai. Hau, honea, taka. Hemen, oporto, pixka berotu eta murrizten, eta hemen iritxalak egozten, ez da? Hori da. Hori da. Eta orain denbora daukagu. Zaioteko. Guk bere alda bueltatzen gara, hau edanak erdinda da benean. Arki Fani hemen martxan, kolore pixka hartzen nahi da. Bai. Hau normal zingo du aldatu.
Honela, txikila horrobeto, hori da. Eta hori ningu dugu patata. Hori da. Gogoratu, hemen dakaula porto ardua, honek ematen dio saltza ematen dio bai indar bat ola ardo beltzak, naztuko dio ardo beltzakin dio oportokin da gozo puntorin. Hori da. Hori da. Jakin deu, ez dakita, 17. mendean sortutako ardo badala, fermentatzeko orduan belar likorea gehitzen dioela, eta, bueno, pixkat jakin deu, baina, bueno, guri azken finean saltza hobetan ematen diuna da, gozo puntu horrekin ematen dion saltza berezi, zapore berezia, ez? Hori da. Igual hor, ja botatzeko... Bai, hemen zen eizu ardo beltza bota, ez da? Bai. Hori da. Hau xen ardo beltza, gehitu ardo beltza, guztia botako diot. Holan nahikoa. Nahiko? Bai. Bale, nahiko. Hori da. Hola xen martzan. Ez dakit, bere izitasun bat ikusten dio saltza honei, ez? Askotan dana, bai oporto ardua eta beltza eta danak egiten ditugu, hementxen sartu barazkiekin batea, ez da? Baina gaur, ikusten nahi zuk hemen ningo duzula, ikutu desberdi bat emango diozu. Bai. Oporto saltza, ez da? Da, saltzatzeko, baina pizkat, platerra. Piskat. Baina lehen da bizi hemen murriztuko duzu beste zerbaitekin. Bai, hori, tomatea. Tomatiekin, eharki ba. Hori da, bai. Base berdinean ikustete barazkiekin daula berdina izaten dela saltza, baina gaur, gure fanik emango dio, Tokea. tokia, oixe, tokia. Tokia. Bueno, patata, ia, listo dago. Bai. Zaporea, indarra, hementxen saltzan, hementxen saltza egiten, da saltzan gabiltza. Orain ja, botatzen dugu Hori da, tomate Tomatea. txikitua. Txendaztu, eta hemen ja bota aldugu salda. holan botatzen dugu. Bai, bota lasai. Hori da. Usten dugu pizkatzo bat, hori oportan entzako ebai bukatzeko saltza. Hori da, bolexen pixkatien utzi, saltza egiten, eta hori murrizten, berala gatoz. Hemen murriztu da, Bai, hartu du bai. gure porto saltzak. Bai, Punta. hori Eta da. orain botako du hori salda, ez? Horren Oportori. gelditzen da salda, ez da? Bai. Eta bekateatzen bali Ah, bai, hobeto. Hobeto, bai. Bate hemen kanpoa, hori da. Arki, horiek, gero ingo ditugu papurtu, ez da? Eta ja, hori da. bai. Eta ja botatzen dugu hau. Bai. Hori da. Azken finean bakizu, honek gauza bate bestiei, sabori ematen dugu dana bat egiteko platera. Bai, zu pixkat eman. Hemen Hor daukagu gure- daukagu- Bai, honek pixkat lasai utziko diogu, Bai. bakizu egio salsa espainola birrinduko dugu, iragazi eta guzti hori dana, baina honek demora pixka gehiago behar du eta hemen txenpake-pakia. Eta orain jarriko dugu sartagina Bai. patata frigitzeko. Hori da, bai. Hau, igual, zu motela hemen pasako dut, eta hemen jarra bada. Arki. Hori da. Hau nahi desu, ni bitartean mamitzia horrela, Bai. papurtu. Bai. Hori da, honea. Arki ba. Hori da, ja, hola gozita, zerreixa geho, hola papurtzeko. Txalmazailak ia beti eukitze dituzu menuan, ez? Aztien behin gutxinez bai, ez da? Bueno, amabostean astero behin, ez, astero ez, amabost astero. egun, Amabonetik, hiru aste. hori da, bai. Bueno, hau daukagu ja prest, Hori da, bai. Kasu honetan gaine kasuelka handi batin da horrela, eta gero, bai, egun batin ez baina bezaltzen, urrungo gunean eskaintzen duzu, Hori da. Saltzako gauzak hori du, gauza ona. Bai. Bai. Hori da, dan honela, mamitu beharki. Hor dago. Bai. Hori da. Hora zer dana, ez da? Osua? Bai. Sobratuko da, fijo. Baina, bueno. Bueno, baina pixkat. Behin hasi eskio, dana egin dezagun.
Erki ba, Fani, hementxen, Bai. hirugarren eguna. Ze ezberdin izaten da lehenengo eguna, eta Pasatu gero da. hirugarrengoa, bai. Super askar, Bai, bueno, tobandikan beste bi egun, Bai. Baina lehen da biziko egunetikan, hirugarrengoa badu hor aldaketa. Bai. Ba, listo. Hau beharki. Hori da. Oli ju ere bere orua dago, bai. Eske bero egita dana igual, Bai. Eske jetxi. Hori da, listo. No, vale. Holo xen, jo papelien xukatu. Hori da. Gaurko honetan egin dituzu txalmazailak mamitu, baino batzutan gero pare bat zati osorik Bai. ere, baita ere, beste aukera Bai. bat, ezta? Salsa hilabeti egiteko berdina. desberdina. Desberdina. Masaiak Bai. desberdina. Mazailak hori da, bai. Baina salsa izango gehiuke berdina, Bai, bietan. bai. Hori da. Batzutan mazail osorik eta bestetan Hori da. papututa. Hori da. Hori da, Ja, ondo. honekin. Nahikoa. Hori da. Orduan patata perjitu zaiongo gea, Bai. hau murriztu zai, eta hau beti bezala badakizu, gero dana egiten danean, birrindu eta iragazi. Hori da. Ezta? Berala gatoz. Listo, patata perjituta, ezta? Bai, Xukatuko ateratzen dituzu? du. Hori da, bai. Bai, Mendaukat. Bai, horrekin atea. Eta listo. Eta hemen- saltza pil-pil egite. Hori Pilpilean da. du. Bakizu birrindu eta beti bezala. Iragazi. Eta salsa, esan da bezala espainol hau, inda, kolorea marroikoa. Hori da, zu pixka jitxiko diot. Apar pixkatek kendu. Hori da. Patatak. Hori da, eta patatak. Pixkat kendu honela. Eta Hori da. orain, nahasi behar dugu... Bertan, Bai. ondo. Hori da, nazi ba, bai. Hortxe. Hau listo, hau hemendikan kendu. Bai. Honek ere ze brillo hartu duen, ezta? Bai. Hori Oso bukatuta da polita. salsa hori, Hori da bukatuta, bai. Amaituta, hori da. Egiten dugu pizka bat. Pixka bat horrela Bai. gozatu, ezta? Saltzarekin, ze ondo. Hori da. Jateko gehiago errexa. Ondo naztu. Holan nahikoa. Nahiko bai, pasillo bat egiteko ondo. Bai. Eta orain ja daukagu ia. Hain dutena da zu itzaldi hemen. Hola, Bai. listo. Eta daukagu ia dana, ez? Ba, ia da nabaren Kontratatzeko. dakau, plateratuko ditugu Bai. gauza guztiak. Hasi. Bai, hau pixkatu, hemendikan kendu, Hau. hori da, bai. Azpikaldean patatak ipiniko dituzu. Bai. Baina. Hori bueltan. Erki. Hori patatas panadera bezala ezaten da, nola Bai. pixka pibuntuta. Bai. Orain karriera. Eta badakizu, ontzi hauek gauza hauetako ze ondo etortzen dian, Bai. Hori da. Aurreko egunean erabili ginen entzalada pizto egiteko, Pisto hori da. Pizto egiteko. Eta gero gaur, tramankulu berdina, baina idimazailak Igual prestatzeko. hori Egiten da. du, nahazten du pizka bat gehiago. Bai, konforme niretzako ondo, bai? Bai. Bai, ondo bete. Ontzia bete ezu, eta Bai. ban ikutu berezi bat, ezta? Bai. Kentzen dugu Bai, kendu, aroa atzean. eta botatzen dugu. Hora, ze brillo polita hartu duen, Eta zer errexe egiteko. Porto arduakin, tomate frigitua, eta gero beste zerbait ebazuen. Maspaia. Claro, bere salda. Claro. Masailak egoze ditugun, ur hori, salda. Eta listo. Tutoria, eta listo. Gaurko lehen biziko platera, prestaztatzeko, beraren ator. Gure xefaren azken ukituak, txal masailak uretan egozi.
Barazkiak txikitu eta oliba oliotan zueztitu. Porto ardoa murriztu. Tomatea frijitua gehitu eta salda gehitu. Barazkiei ardo beltza bota eta guztia erregozi. Patatak zuritu, zatitu eta oliotan frijitu. Masailak papurtu eta saltzarekin nahasi. Aurkezterakoan patatak azpian ipini, gainean masailak papurtuta eta porto saltzarekin gozatu. Prest daztatzeko? Bai. Hori da, unea aurreatu. Eman dio portok saltza koloria eta bizitasun bat. Bai. Ea, nolako dagoen. Behian patata. Masailagia saltzekin ondo naztuta. Eta gio. Hola xen, bueno, kurioso. Eta barroa. Gozada bat dau jatea. Landan egin da dau. Papurtuta, saltzekin naztuta, eta gero biuna. Oso arraxa bai jateko orduan, zabore ere kristona daka, eta muxen, eske hain erraixa da jatea oso jango nuke, baina bueno, horratzi bakarri tokatzen zat, ezta? Hori da, gaurko lehen da bizikoa, primerakoa dago. Eskerrik asko. Hori da, eta postrea, aste hontako lehenengoa izango da, eta ea, nolako esan postre mailan. Oantxe ikusiko dugu. Hori da, bagatoz, berela.